Bretainiako eskualdean kokatua. 16. eta 17. mendeetan Frantziako kortsario ospetsuenen portu nagusia izan zen. Bere zentro historikoa erabat harresituta egonda 13. mendetik. Bigarren Mundu Gerraren ondoren ia erabat berreraiki zuten zentro historikoa. Mareak hemen ikuskizun ikusgarria dira. Itsasoak paisaia ezberdina eskaintzen du une bakoitzean. Ikusmiran han eta hemen. San Malo.